Pasa el show. Bai, gauza bat, bakarrik, bai, jakinarazi nahi duzut, ez dugula, bai, entolatzen ari zareten farsa honetan parte hartuko, beraz utzi guzue, nahikoa da, 150 urtetan, bai, Gipuzkoako herritarren eta instituzioekin sortutakoa arratsalde batean, bai, lapurtu guzuela eta zuen 8 lagunei emango diezuela, bakarrik ere esateko hemen ez daukagula eskubiderik eta adierazpen askatasuna ere urratu egingo zegula. Beraz, oso era laburrean esan nahi dugu, besteak beste, iraingarria iruditzen zaigulako nolabait burutzera zoazten dotazio eta burutzera zoazten saltoa hain zuzen ere, 150 urtean eraikitako hori 9 lagunei oparitzea zoaztenean eta egitera zoazten lapurketa egin eta gero guri hitza emateko planteamendua egitera. Horregatik hartzen dugu lehenago, horregatik eta gero Ainhoa Fondo azalduko duen bezala, ez daukagulako inolako intentziorik eztabaida honetan parte hartzeko. Eta ez daukagu parte hartzerik iruditzen zaigulako gaur honea iritsi garela trampaz beteriko prozesu baten ondorioz. Trampaz beterikoa, azken finean, lehenik eta behin kutxen legea aldatu zenutelako batzar honen ordezkaritza egiteko, ondoren denen arteko, bai, batzarra bera ere osatzeko, ez bakarrik legea aldatzea, baizik eta ondoren ere, bai, batzarran bertan ere, trampak egin behar izan zenituzten, ba, aipatu den bezala, zuzendaritza ilegitimo bat lortzeko, ondoren ere, estatutoen inguruko irakurketa erabat desegokiak egin dituzue, Gipuzkoako aldundiak aurkeztu dako proposamena ez eztabaidatzeko eta funtsian erakutsi duzue ze beldur diozuen eztabaidari eta ze beldur diozuen kontrol publiko eta sozialari. Eta logikoa da, egia esan zuen aldetik, logikoa da, ez logiko, por vuestra parte, que tengáis miedo al control público y social. Y por eso dejáis sin debate esta propuesta. Tenéis miedo porque representáis a la minoría. Porque nosotros aquí, por eso no esperamos a ruegos y preguntas, no hemos venido a rogar a nadie. Nosotros venimos en representación de las instituciones mayoritarias de este herrialde. Nosotros representamos a la mayoría social y a los intereses sindicales que hay fuera, que están reivindicando que hay posibilidades de mantener el control público y social de Kutxa y de Kutxabank. Y vosotros habéis hecho todas las trampas que estaban en vuestra mano, todas las trampas, incluidos los cambios de leyes, diciendo posteriormente que la ley os obligaba para hoy robar 1.500 millones de euros construidos y trabajados por decenas de miles de personas de guipuzcoanos que han creado un patrimonio de 1.500 millones para regalarlo ahora a vuestros 9 amigos. Y por eso no estamos dispuestos en absoluto a participar en este debate y por eso pensamos que es absolutamente necesario denunciar y deciros a la cara que esto es un robo que no vamos a permitir. Eta jakin behar duzue, 9 lagunen eskutan utziko dituzuela Kutxabanken akzioak eta patrimonioa, baina ez dugula permitituko eta gure esku dagoen guztia egingo dugula, hain zuzen ere akzio bat bera ere saldu ez dadin, eta gipuzkoaren diruarekin, gipuzkoaren esfortzuarekin sortutako patrimonio hau gipuzkoan gelditu dadin, eta gipuzkoaren ekonomia eta interesen arabera gelditu dadin.